Gaurko Kiroletik saioan, Estadium Galera hurbildu gara, Real Union taldearen aktualitatearen inguruan hitz egiteko, eta horretarako gurekin Dani Estrada jokalaria dugu, egun on Dani. Egunon. Eta elkarrizketarekin hasteko konta iguzu pixkat, nola ikusten duzu taldearen egoera momentu hauetan? Egia esan, azkenengo emaitzak ez dira oso onak izan eta bekaldian sartu geha, baina nik uste aurrera segi berdala, gu sartu geha behan, hasi que gu gatea berdeu, nik uste taldea badaula eta aste honetan ondo entrenatzea dugun eta larunbatean 3 puntuak ekartzen ditugun etxea. Urrutiegi jun gabe, azken partidua atzo izan zenuten, azkenean ere partidua irabaztea ezinezkoa izan zen, baina nola ikusi zenuen taldea? Nik uste atzo kosta intzitzea egun, ez? Hasieran lehenengo zatia ez genuen oso nahin, baina egia esan aldageletara utzeta utzukun ginen, eta atera eta segituan gola jasotze horrek mine intzigun eta horrek genitun 15-20 minutu txarrak. Eta gero nik uste buelta eman geniola eta bukeran euki genitun gure aukera, gol anulatu bat ere bai, eta pena bat izan zen, baina ez zan gure partidu honenek izan ez. Askotan esaten da, partiduak etxean jokatzen direnean, erresagoa izaten dela garaipena eskuratzea, baina kasu honetan ere ezinezkoa izan zen, ez? Ez, aurten egia esan kostatzen nahi zaigu ez, etxean puntu kateatzea eta atzore ezin izan zen irabazi, baina nik uste orain burua garbitu behar deula, ondo entrenatu eta gure esku dauna da ondo entrenatzea eta ondo prepatzea aurrengo partidua. Gol anulatuak aipatu dituzu, ematen du azken aldian gol anulatu horiek zuen amets gaiztoan bilakatu direla, ez? Egia esan ez den nahi eskusa bat izatea, baina lehengo hastian getxon irabazteko partidua zan gol horrekin, atzoko ere ematen dunez legezko gola zan, ez dut ikusi horrein di, baina esate izuten bezala guk atzo ez genuen partidon bat egin eta gu gure akatsak zuzendu eta ondo entrenatu hori dago gure esku. Esan beharra dugu ere, Amorebieta taldea justu sailkapeneko goi partean dagoen talde horietako bat dela, ez? Beraz, ez da aurkari erresa. Ez, egia esan Amorebieta bere gauzak oso ondo egiten ditu eta zozergati daude hor goian, baina esate izuten bezala gu etxen Amorebieta irabazteko gai izan behar dugu, beste partidu hobeak egin behar ditugu eta esate izuten bezala gure akatsak zuzendu eta aurrera baitu behar dugu. Esan dezakegu ere, taldearen egoera momentu honetan ez dela honena ez, azken 12 partiduetan garaipen bakarra ez dakit nola eramaten duzuen kontu hau, erresa alden motivazioa lortzeko hurrengo partiduetara begira edo nola kudeatzen duzuen? Egia esan azkeneko partiduetan batez ere enpate pila bat izan ditugu ez, nik uste banan behituta ez dira hain partidu txarrak izan, baina partidu askotan lan handia egin da gero enpate hori lortzea, azkenean zuk esatezun bezala motivazio aldetik eta gero kosta egiten da ez, lan handi batin eta puntu bat bakarrik ateatzea, baina azkenean futbola hola da, batzutan partidu txarrak indare 3 puntuak lortzen dira, orduan ez da matematika, nik uste partidu batzuk hobeagoak, beste batzuk txarrak egin ditugu, baina puntuak dianak dira eta gu zozorgati sartu gaur behian, hori argi dago, eta guk atea berdeu, nik uste taldea badaola, eta esate izuten bezala, azkenean gaur astelena, entrenatzen forte hasi berriro, hurrengo partidu ondo prestatu eta hori da futbola azkenean. Hori da. Eta oraindik, aste bat duzue aurretik, baina hurrengo partidui begira zer uste duzu hobetu behar duzuela edo nun dago agian akatsa edo hobetzeko? Azkenean beti daude gauzak hobetzeko bai defensiboki, bai ofensiboki, azkenean talde bat geha eta bakoitzak bere dueluak irabazi, hortik hasita, gero kolektiboki ere bai aurreaka, bai atzeaka, azkenean ez geha puntuak ateatzen eta hori da hobetzeko gauza asko daudelako. Baita ere nik uste gauza askore ondoin izan diala eta batzutan premioik ez da izaten. Beraz, azkenean gure lana da, esan deten bezala, ez, segi hobetzen, akatsak ikusi eta partiduak ondo prestatu eta gero igandian partidu horiek hasian indako lana erakustia, ez. Eta playoff postuetan sartzea ez dakit urduritasunik eragiten dizuen edo? Hombre, egia da ez duela laguntzen, baina azkenean horrekin jakin inber da, ez? Lehen urtean tokatu zitzaigun antzeko egoeran bat, eta azkenen atea genuen egoera, espero dugu aurten ez bukeraino iristia eta lehenu ateratzea, azkenean presio horrekin ere jolasten jakin inber da, eta orain ikusten da, ez? Azkenean igandeen konpetitu inber da, eta egoera txarra danean bai, orain danak elkarrekin on berdeu, eta bai jokalariak, entrenatzaileak, zaletuak, azkenean danak talde bakea eta danak batera ateako dugu. Orain aurrera begiratzea tokatzen da eta ez dakit zein den zuen hurrengo aurkaria eta nola ikusten duzuen hurrengo topaketa hori. Jolase dugu Valladoliden zelaian, beraiek goian daude, talde gaztea ona daukate, baina hemen Estadium Galen baien kontrapartidun batin genuen eta nik uste gu gai geha edozein zelaietan irabazteko, baita ere edozein zelaietan puntuak utzi ditugu atzean,
baina nik uste talde hona dakaula eta edozein zelaietan aurpegia emateko ekipo dakaula. Gero kasu hauetan askotan gertatzen da ez, entrenatzailearen figura igual pixkat zalantzan jartzen dela, azkenean bera da taldearen ordezkari, nola ikusten duzu? Zalantzan aldago figura hori edo? Bueno, azkenean hori futbolan gauza dira, ez? Ekipua gaixi da honean, beti hitz egiten da bai jokalaretaz, bai zuk esan dezun bezala kasu honetan entrenatzaileetaz, zeren azkenean beha da figura garrantzitsuena, baina bueno, azkenean gure esku da ona da entrenatzea, ondo egitea gure gauzak, eta gauza horiek agintariei tokatzen zaie erabakitzea. Eta zuri dagokionez, ez dakit nola ikusten duzun zure burua Real Unionen, luzerako alduzu asmoa hemen gelditzeko edo nola duzu egoera? Bueno, ez dakit, nik orain egoera pertsonala nik uste orain gure taldean egoeran alde batera usteko momentua dela, orain danak taldeari bultza berri dugu, egoera pertsonalak alde batera utzita, baina bueno, ni pertsonalki aurten bukatzen du kontratua, ez dakit urtea bukatzean zeingoeten, baina esate zuten bezala orain danak taldearekin bultza berri dugu. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, ez dakit, hirugarren dibisio hori saihestea lortuko aldugu datorren urterako edo nola ikusten duzu etorkizuna? Bai, nik uste baietz, ez azkenean lan hain behar da, baina taldea badago hortik ateatzeko, eta espero ateatzea eta hurrengo urtean bigarren mailan berriro egotea. Primeran dani, hoxe da dena, espero dugu hurrengo urtean ere, maila honetan ikustea taldea. Oso ondo, eskerrik asko.